Oraingotako nuke bertso bat berria, gustatuko zaizuten ere etorria. Gezurrik ez dit izango dena da egia, Aita Mari Azkurrena da ama Lizundi, bertso bat botatzeko izan dute hemen. Pentsatzen hasi beharko den nik ere lehenanen, biain gerutxo dazkan nire aldamenen, baina joan erdu izena bestea da botatzeko postu zaibarrena. Hemen esan behar da golpen datorrena, mutiltxo bat ikusten eta hirugarrena, txintxoa eta guapoa eta dan heldu